ilea eta beldurrak, baina zenen zaizkizunak, animalia horrek. Bere bizkarrean, idatzi da garamatza, lastan ez eta gamazta zitzaren izena. Gizon eta emakumea, kendu eta osatzen duten zerrenda, zukate duen zerrenda, zuk eta zeure, behin geukera ikidako ametxenera izten ertua, desertzio desertua, larria bintako duke. Benak bana-bana, zura bekari benala, gorriak morenak eta orfidalak gehiagitu zaten diren salbuespen egoerarako. Emergentziazko plana. Sexua, eriotza eta orfidala, gehiagitu zatu ziren salbuespen egoerarako. Emergentziazko plana, eta zu bizitza deitzen diozu. Txasitu izan zaizun arren, bere berrak eta minak idatzi ikusten, zure aurrekari penala, uzi horien, zeru gorriak morenak esertuta maitaren, horien denak hau da, baguez, momentuen, ja, hau zen azkena, da, baguez! Hau da, ja, beste bat, momentuen, bale?